Hau da territorio Schengen, ez? Eta orduan ez alde batetik bestera pasa daiteke inungo identifikazioari gabe. Baina bakarrik guk txuriok. Bai? Bai. Beltzak eta arabiarri txurarekin horiek giltzen dute eta ez diote usten, eta bueltatzen dute. Hau abetitzen zaigu, ez? Pertsona guztiak berdinak garela erran, ez? Eta eskubide berberak ditugula denok, baina geri da hori ez dela hala. Aitzakia da kontrol antiterrorista eta kontrol COVID. Esaten dabe, kontrol hau dala COVID-an asuntu edala eta ez dala eta ez da. Osea, da, rasismo puro y duro. Hemengo kasuan, zubiak bi herrialde elkartu beharrean dirudi banatzen dituela. Ja. Guretzako zubi badana, aparente, beraientzako ikusi dodala muga oztopos beteriko, osea, oztopo handi badala. Nahi baduzu guk ere pasako gera eta ikusiko zu, bai. Eta hemen trabarik egiten baldin badiote, zubian, badute bertzau gerarik frantziara pasatu? Badago beste zubi bat pixkatareago, badago tren topos ere pasa daiteke muga, eta gero zoritxarrez dago ibaia, hor ere pasa daitekela, baina oso arriskutsua da. Bueno, hemen dugu bidasoa, bai? Hau da gure ibaia. Ematen du ikusten duzunez, putzu badela. Eta ikusten duzu hor 40 metrotara hor dagoela, saiatu zerala pasatzen trenbidetik, saiatu zera beste zubitik pasatzen, saiatu zera menditik pasatzen, harrapatu zaituzte, eta lako batez, joder, hau nola nahi zen hau gurutzatuko. Ja, mendi krutza da. Eta batzuk pasatzen dira, eta iristen dira hona, eta beste batzuk gelditzen dira. Azken hilabetetan bi pertsona, bi lagun hil dira, ito dira, eta pixkat aurrekoa beste bat zintzilikatu zuen bere burua, pentsatu nahi dugu, desesperatua ja, hemen nago. Baina hemen? Justu bestaldean, bai, itxasertzean. Pixka berago, bai. Le vent l'emportera. Flipauten nauz, jenti hila, hemen, erreka honetan da, ez dut jakin. 3 pertsona hildie, 2 itota, bate bere buruaz beste inde, eta gogorra. Le palais des autres jours, d'hier et demain. Le vent les portera. Hildakoak eta etorkinak beti Mediterraneoarekin erlazionatzen ditugu edo Espainiako hegoaldearekin eta bertan, ez? Etxe ondoan ditugu Frantziara pasatu nahi duten pertsonak edo bere bizia bertan galtzen dituztenak eta ez ditugu hainbertzen zuten, ez? Berri horiek. Beitxu, gazte horrek igual gure dau pasau, ez? Nien begira, jendarmea hurbildu zaio. Hala, jazta pasauko. Eta zerren bitzi hori ba? Zakit osatu dute furgonetan. Eta itxin dabe furgoneti ganera, zerren gotzi hor? Zakit igual begiratu ez, dokumentazioa. Papela edoreko. Ez pasada, ainerraz pasatzen dire batzuk. Bezizta guin ezer gainera. Beitxu urtetan da bezoi. Ikusi du, mutibal pasatzen zoiala eta gelditu indabe eta bueltau indabe, ezin izan dugu zubisa pasau. Eta gero gu pasau gara, lasai, ez da inok ez tozku ezer galdetu, begiro ez tozku egin, eta horren bebai geratzen zara, nungo realidadien bizi gara eta zelako suerti dekun batzuk eta zelako suerte txarra beste batzuk.